Hurrengo adibidean, on-change gertaera kudeatuko dugu. On-change gertatu daiteke adibidez aukera zerrenda baten aukera bat egiterakoan, zerbait hautatzerakoan. Alegia, hemengo aukera zerrendan, direla errezetak, errezeta bat aukeratzerakoan on-change gertaera altxatzen da. Ordan on-change gertaera hori nola kudeatu, ez? Lehenengo, jakin beharko dugu beti bezala, ea zein den elementu honen identifikatzailea, kasu honetan combo box identifikatzailea dauka, bai? Eta bertan, select honetan ikus dezakegu ze aukerak dauden. Dira esan bezala errezetak eta daude spaghetti, rice, rolls, chicken, tortiglioni, eta bar. Inglesez hau. Eta, fijatu zaitezte, hau da, testua, aukeraren testua, rice with mushroom, hemen, baina testu bakoitza dauka baita ere nolabait balio bat esleituta, adibidez, spaghetti with aubergine, dauka spaghetti balioa esleituta, rice with mushrooms, rice, rolls with polenta, rolls, ordan dauka, aukera bakoitza dauka testua eta balio bat. Eta baita ere ikusiko dugu, hauek baldin badira aukera guztiak, bi, 0, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi aukera hauek arrai bat osatzen dutela. Ikusiko dugu orain kodea. Orduan, batzutan interesatuko zaigu jakitea ea zein den erabiltzaileak aukeratu duen indizea, 0, bat, bi, ze indize aukeratu du. Gero, beste batzutan interesatuko zaigu jakitea zein den aukeratu duen balioa, spaghetti edo rice edo rolls, eta beste batzuetan testua atzitzea, adibidez, kasu honetan rolls with polenta. Orduan, horretarako, kode gertaera kudeatzaile hau erabiliko dugu. On-change, aukera zerrenda horretan, aldaketa bat gertatzen denean, on-change gertaera altxatuko da, eta hori kudeatu nahi dugu. Batzutan esaten dut on-change, on-click, berez gertaera da click edo change, baina askotan bai testuetan eta bai hitz egiterakoan esaten da on-change gertaera. Naiz eta change izan. Orduan, hemen, egingo duguna izango da, lehenengo, atzitu combo box hori, elementua, eta gero erabiliko dugu, teorian ikusi dugun, hirugarren metodo hau, gertaerak kudeatzeko, probatzeko baita ere metodo hau. Orduan da, item horren, change gertaera ikusten dugunean, zerrenda kudeatzaile metodari deitu nahi dugu. Hau izango da, change gertaeraren gure kudeatzaile. Gure kudeatzaile funtzioa. Kudeatzaile funtzio honek zer egiten du? Ikusten du, biztatuko du kontxoatik, aukeratu dugun item horren balioa. Demagun aukeratu dugu lau, rice with mushrooms. Bere balioa izan behar da, rice. Baita ere, ea zein den, aukeratu dugun aukeraren indizea. 0, bat, bi, kasu honetan, bi. Hori da, selected index. Eta gero esan bezala, aukera guztiak osatzen dute arrai bat. Item da aukera zerrenda, item.options da justu arrai hori, eta arrai hori indexatzeko behar dugu indize bat. Eta indizea izango da, justo aukeratu dugun elementuaren indizea. Ordan, arrai honetan atzitzen badugu, bi indizea duen elementua, 0tik hasita, 0, bat, bi. Justo hemen egongo gara, rice with mushrooms, aukera horretan. Tekstua soilik aukeratu nahi balin badugu, izango da .text. Ados? Probatuko dugu, jarriko dugu kodean. Ongi, hau dago. Probatu ezagun. Kontxolara. Eta hemen aukeratuko dugu rice
with mushrooms. Vale? Orduan, hau da balioa, hau da indizea, eta hau da tekstua. Aukeratzen badugu beste dozein, rolls, 3 rolls with polenta, eta bar. Vale? Ikusten duzuenez, aukera zerrendak ere, gertaerak altxatzen dituzte, eta gertaera horiek kudeatu ditzakegu jakiteko erabiltzaileak zer aukeratu duen. Gure adibideekin bukatzeko onSubmit edo onSubmit gertaera tratatuko dugu. Zer da onSubmit gertaera edo noiz altxatzen da? Inprimaki bat baldin badaukagu, justo botoiaren gainean, inprimaki horren botoi nagusiaren gainean sakatzen badugu. Nolabait askotan jartzen du hemen bidali edo sartu, bai? Orduan, berez Submit botoian sakatzen badugu. Ikusiko dugu adibide baten bidez, hau da gure inprimakia, eta fijatzen bagara botoi honetan, bai? Da Submit motakoa, eta horri idatzi dugu login. Bai? Idatzi dezakezu nahi duzuna, testua biztaratu dezakezu nahi duzuna, baina inprimaki batek normalean beti izango du Submit motako botoi bat, botoi nagusia. Klik egiterakoan datuak zerbitzailea bilatzeko. Zerbitzailea bidali baino lehen, askotan egiten dena da, egiaztatu ea erabiltzaileak dena bete duen adibidez, bai? Eremu guztiak bete dituen eta ondo bete dituen. Bai? Hori Submit gertaera nola kudeatu daiteke, nola detektatu, nola kudeatu. Horretarako, egin behar duguna da, lehenengo inprimakia atzitu, botoi hau, Submit botoia ze inprimakian dago. Hemen hau da gure Submit botoia, eta hemengo inprimakian dago. Form ID berdin inprimakia. Hori atzitu ondoren zer? Esan, inprimaki horretan Submit egiten badu erabiltzaileak, jarraian programatutako funtzioa exekutatu behar da. Guk egingo duguna izango da soilik kontsolan esatea. Submit botoia sakatu duzu, baina hemen egiten dena da testu eremuak edo erabiltzaileak aukeratu dituen eremuak egiaztatu zerbait dutela. Eta zerbait egokia dutela, zerbait egokia idatzi duela erabiltzaileak edo aukeratu duela erabiltzaileak. Eta dena egokia baldin bada, return true bueltatuko dugu. Baina arazoren bat baldin badago, alerta bat edo zerbait biztaratu beharko genukeen, jakinarazi beharko genioke erabiltzaileari zerbait gaizki egin duela eta zer, eta return false bueltatuko genukeen. Orduan, return true bueltatzen baduzu esan nahi duzuna da dena ondo dagoela eta ja datuak bidali daitezkela zerbitzaileera, eta return false esaten baduzu, horrek esan nahi duena da zerbait gaizki idatzi edo aukeratu duela erabiltzaileak. Probatuko dugu. Kopiatuko dut gure kodean. Eta exekutatuko dugu. Konsolara. Beraz, hemen gure kodeak egiten duen gauza bakarra da Submit botoian sakatzerakoan, kontsolan idatziko duzu, Submit botoia sakatu duzu eta ez ditu datuak bidaliko. Egituko dugu. Hori da, Submit botoia sakatu duzu eta hemen ez da ezer gertatu. Ados? Hau erreza izan da.